Kaixo, bideo honetan Neolitoko bizimoduari buruz hitz egingo dugu. Mesolitoaren amaieran, aldaketa klimatikoak ehizaren murrizketa gauzatu zuen. Klima beroago egin zen eta gizakiaren ohiturak eraldatu zituen. Neolitoa nekazaritza lehenengo aldiz ilgora emankorra deturiko lurraldean sortu zen. Inguru giroko baldintzak ezin hobeak ziren fenomeno hau gauzatzeko. Begiratu zein forma duen lurralde honek. Hortik Europara, Egiptora, Asiako hegoaldera eta beranduago ipartxina garatu zen. Afrikan aldaketa neolitikoak lehenengo aldiz Sahara eta Etiopian eman ziren. Beranduago Amerikan eman zen, lehenengo Mesoamerikan eta gero Andetako eremuan. Europan askoz beranduago emango da. Leku bakoitzean produktu ezberdinak ekoizten hasi ziren. Garia eta garagarra ekialdurbilean eta Europan, artoa eta patatak Amerikan, eta mijo eta arroza Asian. Lehenengo etxekotutako animalia txakurra izan zen, mesolitoan gertatu zen. Neolitoan lehen etxekotutako animalia ahuntza Zagros mendietan izan zen. Gero, ardia, uroa edo gaurko idia eta basurdea gure gaurko txerria etxekotu zituzten. Animalia hauek hainbat onura ekarri zizkioten gizakiari, haragia, esnekiak, lanerako erabili zituzten eta ehunak sortzeko fibrak lortu zituzten hauengandik. Abeltzaintza ezinbestekoa izan zen elikagaiak hurbil izateko. Abeltzaintzaren sorrera animalien beak eta prozesuarekin harremantzen da. Inguruetan zeuden animalia basatiekin elkarbanatu behar zituzten urpuntuak, urputzuak eta ibaiak bebai. Beak eta horrek etxekotze prozesuak erraztu zuen. Hasieran harrapatzen zituzten animaliak bizirik ehiza txarreko egunetan jan ahal izateko. Harrapatutako animaliak gordetzen zituzten eta modu horretan elikagaiak zituzten eskuragarri. Ikerketen arabera, animaliak etxekotzea ekialdurbilean hasi zen Kristo aurretik 8000. Urte inguru, lehenengo herrizkekin batera. Abeltzaintza gaur egun arte mantendu den jarduera ekonomiko importantea da. Aurrerakada tekniko garrantzitsuak gertatu ziren. Nabarmentzekoak hauek dira. Harri lehundua, material erabiliena izan zen. Sortutako erramintak askoz iraunkorragoak ziren. Geziak eta arkuak fabrikatzeko teknikak ere hobetu zituzten. Sortu ziren eskuzko errotak, biharriz osatuta zeuden. Modu honetan, hau erabiliz, haziak irintu lortu alzuten. Nekazaritzan aritzeko hainbat erramintak sortu ziren, igitaiak hemen ikusten ditugunez. Uztak batzeko eta belarra mozteko erabiltzen ziren. Gaur egun erabiltzen den tresna bat da, baina zerbait ikusten duzuen ez argazkian aldatu da.
Buztina oso erabilia izan zen bebai garai honetan. Beste material importantea da. Eta hezurraren erabilpena asko garatu zen. Zeramikako aztarnarik zaharrenak lehenengo herrizka sedentarioekin batera aurkitu dira. Hasieran, haziak gordetzeko erabili ziren, edota soberakinako gordetzeko, garraiotzeko edota trukatzeko. Beste erabilpena zen elikagaiak egosteko. Ordura arte elikagaiak zuzenean egite prestatzen zituzten, erretzen zituzten zuaren gainean. Garai honetan eskuz egiten ziren eta sutan egosten ziren. Beste teknika bat lurrean labe bat zulotzea zen. Eta gainean piezak jartzen zituzten. Zeramika pieza eta ontzi hauek askotan apainduta egoten ziren. Normalean pinturaz edota ebakiduraz apaintzen ziren. Batzutan ere erliebeak egiten zizkieten. Neolitoan beste asmakuntza importantea sortu zen ere, ehungintza. Gizakiek lehen eskuko ehungailuak sortu zituzten garai honetan. Asmakuntza hau nekazaritzari esker agertu zen. Lehenengo ehungailuak Anatolian, gaur egungo Turkian agertu ziren. Kristo aurretik 6000. Urtean gutxi gora bera. Txataruiuk herrizkan. Lioa, espartua eta kotoia ziren erabilitako landareak. Batzutan ere, artilea erabiltzen zuten. Hauekin, usoak edo ardatzak, deritzegunak, lortzen zituzten ari finak sortzea. Ikusten duzuena gaur egungo ehungailua da. Tresna hauek gaur jazten ditugun jantziak sortzeko erabiltzen dira. Abeltzaintza eta nekazaritzaren sorreraren ondorioz gizakiak ibiltariak izateari utzi zioten eta sedentario bihurtu ziren. Leku finko batean bizi ziren ganadua zaintzeko eta uzten garapenak bermatzeko. Modu honetan, nekazarien lehenengo herrizkak agertu ziren. Herrizka hauek kale irregularrak zituzten. Etxe bizitzak pesos, adobes, lasto eta buztinaz nahastean sortzen den nahasmena, egiten ziren. Herrizka hauetan aberentzako ukuiloak eta kortak zeuden eta baita uztak gordetzeko hainbat biltegi ere. Gizarte banaketa agerian gelditu zen garai honetan eta lanaren espezializazioa agertu zen. Bakoitzak funtzio bat betetzen zuen herrizkan. Batzuk zoroak landu, beste batzuk ganadua zaindu, beste batzuk baskulangileak zeramikan, ehungintzan aritzen ziren. Herriko importantena ez zen bakarrik taldeko indartsuena edo taldeko zaharrena, baizik eta ezaguera handiagoak edo ekonomia hobea zuena. Edo ekonomia hobea lortzeko gai zena. Merkataritzaren hastapenak garai honetan agertuko dira. Lurra lantzearekin loturiko naturako indarrak gurtzen zituzten pertsonek, euria, eguzkia eta izarrak adibidez.
Emankortasunak gurtzeak ere garrantzi handia izan zuen, eta buztinezko figura txikiekin irudikatzen zuten gurtza hori. Emankortasun jainkosa edo ama jainkosa deritze horrelako figurei, eta lurperatu egiten ziren, usta onak favoratzeko. Lehenengo tenpluaren aztarnak Göbeklitepe Mesopotamian aurkitu dira. Tenplu hauek astroen norabidea jarraitzen zuten eta askotan nekazal egutegi funtzioa zuten. Modu horretan, erein eta ustaren garaiak edo tauriteak noiz izango ziren jakitea lortzen zuten. Hildakoak lurperatzen zituzten, atu batez inguratuta. Ehorzketen multzoei nekropoli deritze eta normalean errizketatik kanpo egoten ziren. Garai honetan bebai, megalitoak agertuko dira, baina horretaz beste bide batean hitz egingo dugu. Agur. Ona hemen, neolitoko ezaugarrien laburpen txiki bat uzten dizuet, agian erabilgarria izango da zuentzat.